Pompelo, Pamplona, Iruña, 2100 urteko elkarbizitza. 2025ean, 2100 urte beteko dira gure garaiaren aurreko 75 urte hartatik, iturrien arabera. Gnaeus Pompeius Magnus, kontsul erromatarrak, Pompeiok alegia urte hartan sortu zuen Pompelo hiri erromatarra, eta bere izena jarriz ohoratu zuen. Orduantxe sartu zen Iruña historiografia klasikoan hirigune gisa. Nolanahi ere, Iruña zaharraren sustraiak sakonagoak dira, eta baskoien ondarea, tradizioa eta kultura izan dira zuzenean sustrai horien elikadura iturri nagusia. Izan ere, baskoiek ikusi zuten hiria sortzen, eta 21 mende hauetan guztietan iraunarazteaz gain, nortasun berezia eman diote Iruñari. Pompeiok erromatarren kokagune ura bultzatu zuenetik. 1500 urtera, beste gizon entzutetsu bat, Carlos hirugarrena, noblea, hil egin zen, eta Iruña zaharreko katedralean ehortzi zuten. Ordurako aitortua zioten Iruñari Europan finkatuta zegoen estatu bateko hiriburua zela. 1425eko irailaren 8 zen, Carlos hirugarrenak 2 urte lehenago sinatu zuen batasunaren pribilegioa, Iruña modernoaren sortze agiria. Agiri hori izan zen lehen pausoa, desberdinkeriak gainditu eta askotariko herritarren arteko bizikidetza sustatzea oinarri hartuta gaur egungo Iruña eraikitzeko bidean. Etorkizunean horrek eragina izan zuen herritarren nortasunean. 2100 urteko historia luzea du hiriak, eta munta handiko ondarea utzi digu horrek. Gainera, harro egoteko modukoa da Iruña historia hain zabala kontatzeko gai diren munduko hiri gutxietako bat izatea. Eta uste osoa dugu biziki garrantzitsua dela urteurrena ospatzeko orduan hiriaren etorkizuna oparoa izan dadin bultzatzea.